zarela. Norabide suriak una hemen Xabaltxo kantariaren diskaberria 8 urte ez zuela olakorik egin. Xabaltxa bihotzarekin mintzo den artista osoa, euskal musikazaleantzat oroitzapen hainitz beti, urteak direlakotz taulen gainean ibilki dela egizerri. Berrogoi aurten. Bora, gutxora bada, baina hori landarea beti handitzen da landarea. Gelditzen delarik hila da. Orduan, espero, landarea oino segituko duela. Egun hauetan bere musikariekin egonaldia egiten ari da hemen Angelun. Importantea da konzentratzeko, ez? Alde batetik konzentratzeko, baina denbora berean sekatzeko. Eta zure ohituretatik pixka bat ateratzeko, ez? Mugetatik harat. Joaiteko, hori da interesgarria egon aldietan. Xabaltxa, betiko leloekin, egiazko ereserkiak ere, euskal kantuzale eta bestazaleentzat, eta demura berean doinu lasaiagoak, aktualitatea eta gaimin berak goxoki aipatzeko. Oiu handienak ez dira baitez bada handienak ez, badira barneko gauza batzuk ez dutena baitez bada kanpoan oihartzun handi bat, baina sekolako indarra daukatena gure edonoren barnean, edonoren bizian. Guk xantza handia badugu, guk artistek gauza horiek kako txartean ateratzen ahal ditugu, sublimatzen ahal ditugu, loitik edertasuna atera. Xabaltxa beti eskuin eta esker, hemen bezala, bestagiro zuzeneko irratsaioan oren batez, Xexilifoaren eskutik. Gomita hola zabalduko eta edatuko ditutzula. Erran behar da, opari edera dela, bai guretzat teknikaren aldetik, hor eskaintzen dituzten baldintzak, orduan urte osorako ongilitazke, olako struktura bat, olako egitaraua, olako baldintzak, arras onak dira guretzako. Hiri hartzen ez pixka bat, radarretatik kanpo pasatu naizela, Fermin Xutagar eta gaur zetaken artean. Nik ez dut bat ere gaizki bizi. Baina ikusten ditutzu gaur ikus entzuten talde berri batzuk. Bapatean, ateratzen direnak eta goiti duaten. Gero hori dira lan, business eskema batzuk, tratu batzuk egiten dira irrati batekin, eman dezagun Euskal Herriko irrati nagusi batekin. Ongi balin bazira, ongi zure kantu bat aski dute hartzea, matrakatzen da egunero, horrek sarelo sozialekin lotzen da eta holako puntia bat egiten da. Ez du eranai kantu hona dela. Baina hori da, eskema hori, ez naiz eskema hortan, nik gauzak ongi bizi ditut, ene kantuekin eta ene musikariekin, arras lotuak, goxoan bizigira, fede handi batekin, eta hori da importantena niretzat. Zaleantzata ere bai, joaintzina beti, martxuan kontzertu gehiago, Zuraide eta Urruñan, Euskal Herri osoan barna eta gero mentura hemendik kanpo ere, beti bezala Xabaltxek alde guztietarat edatu nahi baititu, bere doinuak, kantuak, erritmoak eta bizipoza.